Ingemar S.A.ren Usurbilgo lantegiaren geroaren alde. Ingemar Usurbilgo lantegia hartzeko dunen konkurtsoan sartu da. Talde bereko beste bi lantegikin batera, Ingemarga eta Korporazio Ingemar. Horren zergatia zera da. Akziodunek kapital gehikuntza onetsi zuten, baina azkenean ez da gauzatu. Hasieran, €1.000.000 kapital gehikuntza egin behar zen, bideragarritasun plana abiarazteko. Eta gero beste €3.000.000 ekarpen bat plana gauzatzeko. Borondatezko konkurtso horretarako eskaria Lugon aurkeztu da. 26/2017 ohiko konkurtso prozeduraren bidez. Zeren Ingemarga S.A.ren egoitza Lugon dago, eta enpresa filial hori da pasiborik handiena duena. Ingemar S.A.ko langileen ustez egoera horren errudunak dira batetik Ingemar taldeko administratzaile bakarra, Jose Longaela, kudeaketa txarra egin duelako, eta ekarpena bermatu ez duelako. Eta bestetik akziodunak, kapital gehikuntza onetxiarren gauzatu ez dutelako. Bideragarritasun planaren arabera, kapital gehikuntza ezinbesteko baldintza zen. Hala adostu baitzuten taldeko zuzendaritzak eta langileek, Usurbilgo udalaren, Euskal Erakunden eta bankuen laguntzaz, Sabadell eta Kutxabank. 2017ko urtarrilaren 16an, astelena, lehen bilera egin zen konkurtso administratzailearekin. Eta enpresa batzordeak azaldu zion lehenik eta behin langileen kezka geroaz. Eta bigarren, konkurtsoa jardunean jarraitzeko modukoak izateko eskaria. Hau da, EA taldeko zuzendaritzak hitzarmen bat aurkezten duen inbertsiogile bati sarbidea emateko, eta EA konpromiso hartzen duen lantegia jardunean iraunarazteko. Azaroan zuzendaritzarekin lorturiko akordioak betez. Bestalde, enpresa batzordeak dei egiten die herri erakundei, Gipuzkoako Foru Aldundiari, Eusko Jaurlaritzari eta Usurbilgo udalari. Orain arte jokatu duten bezala jokatzen jarraitzeko. Eta hortaz, inbertsiogile bat erakartzen laguntzeko, Ingemar S.A. lantegiaren bideragarritasuna ziurtatze aldera. Hala jaso baizen taldeko zuzendaritzarekin eta langile ordezkarien arteko akordioan. Horren menpean daude 51 langileen lana eta 26 langileren aurre erretiroak. Ingemar S.A. taldeak Usurbilgo lantegian du egoitza soziala. Usurbilen ekoitzi baita hainbat urtetatik hona balio erantzi handieneko produktua. Lantegi hori errentagarria da, argi eta garbi. Falta den gauza bakarra horretan sinestea da, eta abiazteko adineko kapitala ekartzea. 75 familiaren geroa horren menpean dago, eta langileok azken mugaraino eramango dugu gure borroka helburu hori lortu arte.